akuariumera joango gara. Ijitorik lirainen aukeratzeko ekitaldi antolatu baitute. 2014ko Mister Ijitoa lehen aldiz egiten ari da. Iaz Miss Ijito aukeratu zuten eta aurten gizonek ederrena aukeratu nahi dute. Hau da, gizonen txanda da. Marta, arrastion, baldago favoritorik hautagai guztien artean? Arratsaldeon zara nik ezin dut ezer esan, ez padani ez naiz bustiko, baina esango izut epaimaikideak bilduta daudela eta oraintxe erabakiko dutela nork irabaziko duen lehiaketa hau. Ni urduri nago. Mari Josu? Nik bai, oso urdurik. Hila paintzailea da eta bera egon da mutilekin, apaintzen eta guapoa jartzen. Nik ez nire irakasleak izan die, gu zentro betakoak gea, eta deitu zigun Mariak, prest geuden beraiei errazteko eta makilatzeko. Eta errazteko modua pixka desberdina da, ez? Bai, oso desberdina da. Lehengoan baino guk pentsatzen genuen, beraiek beti zeuzkaten tximak eta pixka bat motza gora, baina aurten da dena krestak eta oso tupeak bai. Eta Euskaldunok jartzen ditu galako tupeak edo ez? Nik uste dut ez. Badaude ikitak eta Euskalduna, baina esan. Hauek die desberdinek, Ni sorprenditu inaiz, behintzat. Eta trajeak ere bai pixka bat. Bai, oso, trajekin oso dotore daude, bakerokin bai oso guapo. Eta zer dutan hasi zarete makiatzen? Guk 3 urtan hazin geha, eta pixka bat pixkanak hazin geha, eta bakizu. Dena prest zegoteko 7etan. Sara galdetu dit, aber zein zan favoritua. Eske oso zure ustez? Saia dao, bai, netzako saia dao. Ez dakit zein izango dan... Marta, zenbat hautagai daude ba? Ikusiko dugu. Zenbat hautagai, 9 hautagai, azkenean oso gaztea gainera? Bai, oso gazteak, adina galdetu indeu eta oso gazteak. 16, 18... Bai. Guapoak, zer irutu zaizkizu, zu ohituta zaude? Oso guapoak, bai. Guapo. Bai. Itxuen hemen, Marijo? Bale, ba. Jairo, zer modu urduri zaude? Oso pospoxik nago. Bai, posposik? Eta irabaztera torri zara, noski? Irabaztera? Bai. Bai, danak. Bai. Zuek uste dezue baietz edo zer? Ai, ama, bai, Bai. Zuk uste dezu? Jairo? Oso guapoak dira denak, Baina, geratu behartzean batekin. Bat bakarrik. A ber, Luis, entzunen Luis izena, ez dakit. Baina eske bustitzea oso zaila da. Bale, beste bat, bale, eskerrik asko. Marta. Jairo, Luis uzea. Bai, Sara. Neri esan didate Jairok aukera asko dituela irabazteko, Ez dakit hor zurrunbiloan zerbait entzuten duzun ala ez, baina favoritotzat jotzen dute askok eta askok, Sarari izugarri gustatu zaio. Osea, gustatu, ez dakizta zetan ezen, piropoa bota izkizu Sarak. Sara, gure aurkezlea. Que le has gustado mucho? Eskerrik asko. Bai. Baina ere, Sara, guapo asko daude hemen, Luis eta Alba, gure Alba, publikoen artean aurkitu dugu Luisen lehengusua. Lehengusina eta lehengusuak, bai. Alba, guapo asko, ez? Bai, oso bolitas dira denak. Bai, zuretzako favoritua? Oso guapo da Luis García eta Daniel Borja. Luis García eta, a ber, zutik jarri. Zutik, Luis. Eta bestea? Daniel Borja. Eta ze gustatzen zaizu? Begiak, beste gauza bat? Begiak, sudurrak, bai. Dana. Bai. Lingusina zarelako ere, bai, Presentzia asko daukate. Bai? Bai. Hau da, Luis. Luis, nongoa zara? Oso ondo, baina nik pixka bat euskara hartak... Bai, gutxi. Ni Madrid. Madrilekoa? Madrilekoa, hori. Eta nik oso posik nago. Oso ondo, Luis. Oso ondo. Bueno. Eta hemen guapoak izateaz gain, beste gauza batzu dauzkate, adibidez, ondo abesten dutela. Bai, eta ere bai, dantza egiten dute. Ere bai? Bai. Bueno. Sarak, zuk ikusi nahi duzu Nik ikusi nahi ditut ezta? hautagai guztiak. Hortxe. Jarri hemen, lerro batean, a ber. Hortxe. Danak zaudete ben, bai. A ber, Luis, hau ez. A ber, hemendik. Danak etorri, hau ere bai, zein gustatzen zaizu gehiago. Bueno, hau ere bai, Jairo ere bai. Egia esan ezin dut bat aukeratu, Dana dia oso guapoak. Bai? Igual txaketa urdina daukanak. Txaketa urdina daukana? Ai ba, Luis! Ba, Hori. mutil honek,
Dana egiten du ondo. Gainera, diseinatu nahi du eskontzetarako arropa. Hijitoentzako, noski. Benetan? Eta oso guapoa da, benetan. Begi polita dauzka, urdinak, begiratu hola. Oso ondo. Zenbat urte dauzka, galdetu jozu. Eta desfilatzeaz gain oso ondo abesten du. Eta guk uste dugu, bere abesti batekin agurtuko garela, zei iruditzen zaizu. Venga, oso ondo, primeran. Luis, venga, canta, danos un poquito de arte aquí. Vamos allá. Sorte on guztiei, eta mucho ondi basara, vamos. Beste bat, guapa. ¿A quién le cantaría yo? ¿Ya quién? Yo le canto a Mr. Gitano porque somos muy vacilos. Yo le canto a Mr. Gitano que somos muy vacilos. Miran.